Nik kontatuko izuet, hartzai bati pasa zitzaiona. Aralarko hartzai bat da. Eta baldakitzen pasa zitzaion. Aria postu ziotela, aria lapurtu zioten. Aria bakizu adarako geraukera da burgo ikusten hau da. Aria ostumen zioten da baldakizu ezene postu zion aria. Anbotuko Andreak, Marik, bai? Eta hartzaia kontuatu intzan, Marik ostu ziola aria, egun baten behakin topatu zan Marikin, eta esan izion. Aizu Andrea, txuka daukatzu nire aria? Eta Marik, bai, daukat, sukaldean. Eta emango altzen idate? Bai, nire etortzen baiz? Marik untzan aurretik, hartzaia atzetik, Mariren leizera. Eta biden topo entzun, fraile batekin. Gainera, gizon batola errezun eta ibiltzen dara tunika, marroi luze batekin. Eta fraileak esan zion, kaixo hartzai jauna, zoaz, Mariren kobara zoaz, argiz esango izuten, aurreaka sartu, eta atzeak hartzaiak ez ulertu, zehaztik ari martzuna, baina gana esantu. Hoxe, erakot bagaz. Guntzan, Mariko ba iritsi zan, iratu mazkare eta hartu zan aurreta. Han ikusi zuen Mari, eta bere aria, almohada bezala erabiltzen ari gaixoa. Marik eman zion ahindu bezala, aria, hartzaiari. Hartu banketatik, lepa baina jarri, eta atzeak, atzeaz. Eta orduan esan zion Mari. Eskerrak emaizkion, atzeak atea izenari bestela, hemen gehatu beharko guan. Zuek bakizuek. Egun baten, militizoaz beharra. Marin goaz beharra zuen, guatuen, aurreak esatu, eta atzeak ateak aramarro bezala.